Uda honetan 11 pertsona hil dira Euskadin trafiko istripuetan eta urtea hasi denetik 30 pertsona dira hil direnak. Oso kezkatuta gaude. Eusko Jaurlaritzan urte asko daramatzagu lanean 0 biktimen helburua lortzeko. Hori da gure helburua, 0 biktimetara iristea, eta ez da eslogan bat, benetan uste dugu helburu hori lor dezakegula. Biktima bakarra gehiegi baita. Eta zalantzari gabe guztion ardura da errepideak leku seguru bihurtzea. Denok jarri behar dugu zerbait gure aldetik. Erakundeek behar diren neurriak hartu behar ditugu istripu gehiago ez gertatzeko. Eta gidari, laguntzaile eta oinezkook zuhur jokatu behar dugu eta errepidean dauden arriskuez jabetu behar gara. Beraz, ezinbestekoa da oinarrizko jokabide batzuk barneratzea. Zuhurtziak gidatu behar da, distrakzioak saihestu egin behar dira, abiadura mugak eta seinaleak errespetatu egin behar dira, beti jarri behar dira segurtasun uhala eta eusteko sistemak, eta jakina ez da alkoholdun edarik edo drogarik kontsumitu behar ibilgailu bat gidatu behar bada.